John Brown, indio txiki bat zen. John Brown, indio txiki bat zen. Oso, oso! Eta gero zenbatuko dugu indio bat, bi, indio, bi. Orduan joango gara behatzak jartzen. Lehenengo indio bat, indio bat, denak behatzak, bi, hiru, lau, bost, indio, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta 10. Bale? Ingo dugu musikarekin?